errexerik hobea. Ikusten duzu zelako zilo politxak daukagu zen, ez dira edo zelakoak, Bueno, ez ni atarako zuri, Tesa, esan dugu zu kafea hartzen duzu. Baina ordontan, igual gaur ez duzun golori. Ez que gaur egin berduzuna ospatu. Gaur berduzu kafea, ikusi, irabazi arte ikusita gero, barkatu, baina batzutan arazoak izaten ditut kafea hartzeko, bai. Terremoa bat ez dakizu. Eta aspaldien ez pasatu, baina gaur, ez dakizu pasatzen da, baina, Tesa, orduan zu kafea bai, eta zuk esan diezu ez nea. Osa, zu txokolatea eta horrek goizean ez dituzu... Txokolatea ez gustatzen. Ez zaizu gustatzen txokolatea? Oso jende gutxi ezagutzen dut, ez zaiona txokolatea gustatzen. Ez zaizu gustatzen? Baina edo zein formatan? Ez dakizu ze sortea daukasun. Joana, txokolatea gustatzea. Bueno, a ver, badaude, beltza eta... Baina ez zaizu gustatzen. Ba, osasuntxua, txokolatea azkenean, normalian. Bueno, zuen zarete, serie berri honetako protagonistak. Bai. Nietako bat. Bueno, protagonistetako batzuk. Aktore protagonistetako. Eta, zuek ze serie ikusten duzu ez? Engantzatuta zaudete serieren bateri edo... Zu zer ikusten izan duzu, Joana? Bueno, normalean ingelesez ikusten ditut telesaiak. Ingelesez? Bai. Osa, zuk ingelesa be dominatzen duzu. Bai. Hau ja, Oskarretarako eta danerako prestatuta dago, Ez que belaunaldi berriak maja... Euskal Herriko gazteak... No datoz. Euskal Herriko gazteak datoz, Osa, ingelesez. Eta zuk guazen ikusten izan duzu? Bai, noski. Gustatzen zaizu, eta abestea eta be bai? Osa, musikal bat egingo zenuke? Bueno, esan dantzatu eta bestu eta dana egin behar da, Bueno, dana jakit jartza. Eta zuk zer ikusten duzu, Tesa? Jo, nik nahiko telesai ikusten ditut. Zuk telesail nahiko begin dituzu. Bai, egin bai, urteetan azkenean bai, egin ditut. Eta ikusi, bai, saiatzen naiz inglesez ere ikusten. Zuk azpitituluak erderaz hartzituzu edo? Bai. Bueno, ez da momentu txarra esateko, ondo legokela azpititulo guztiak euskeraz egin. Bai, hori da, papaiak euskaraz, ez? Hori da, oso ondo. Bai. Konfinamenduan afizio handia hartu nien, noski, mundu guztiak bezala. Ez seria. Bai, eta bat komendatuko nuke The Darrells, deitzen den bat, oso rollo hona daukana. Lehengo irabazi arte eta gero hori. Bueno, Osea, dudari gabe. Zuke, lehengo aldia da, aktore lanak egiten dituzuna, zuk Tesa gogoratzen duzu zure lehen galdetu dizu izabi zuri, zure lehen sekuentzia, zuk gogoratzen duzu? Lehen sekuentzia, irabazi artean edo? Ez. Zure lehenengo aktore lana egin zenuen lehenengo aldia, gogoratzen duzu? Nik uste lehena izan zala paiazoekin, txirrimereta txirribitonekin, bai. Nola zan? Hori nire ametxetako bat da, txirrimereta txirribitonekin egitea, benetan ez da broma. broma. Nola zan programa hori zaukatena, ir... Ai, ez da izoratuko, bueno, bi emakume poliziaz jantzita bezala, nola zan? Ai, ez dut gogoratzen. Ez que, Jon Garate hemen egongo balitz, esango, hau, baina ez que niri gero esango digu. Jon Garate, han, entzuten de zerbait. Benita Marini. Benita Marini. Baina hemen... Eta horrein nun, eta punkiz jantzita. Punkiz jantzita? Punkiz jantzita. Zenbat urtekin egin zen zure lehenengo? Hori amazazpi edo 18 urtekin. Eskolan nengo, osea, emezortzi. Zuke, Joana, zer nahi duzu izan handitan? Aktoresa. Osea, ja argi daukazu. Eta hau egin aurretik argi zen eukan hori? Bueno, ala beste zerbait? Azkeneko 2 urteetan nahiko argi izan dut aktoresa izan nahi dudala. Bai, lehenago. Eta nola jakin zenuen hori? Bueno, nire aizpak antzerki egiten zuen eskolan, eta ni apuntatu nintzen ere eskolan egitera, eta, bueno, aurrera ja gozatzen zitzaidan. Osea, aizpa izan da, apurba... Bai. Tesa, eta zuk beti nahi izan duzu izan aktorea? Bai, probatu nuenetik, iruditu zitzen oso gauza naturala, jakin izan manu. Orain aukeratuz gero zer izango zen? Bai, orain aukeratuz gero aktore izango nintzen. Bai, azkenean bokazionala da, ez? Osea, egitea gustatzen eta ustez ondo egiten duzun gauza da. Baina bidea gogorra da. Bidea gogorra, ez ziurgabea da. Bai, ez da... Ze izango dan zutaz urrengo hilabetean. Hori ez bakarrik aktoreo, klaro. Hori bai, badaude lanbide batzuk olakoak direnak. Baina oso lan polita da. Eta ze gomendio emango zenio, kezuk Joanari orain hasi berria den aktore bati? Korrika ies egiteko lan. Ez. Esango nioke, bere talentuaz zalantzarik ez egiteko. Osea, zure inguruan jendeak beldurragatik edo esango dizu. Ez dala lanbidea proposa.
eta nik eusteko esango nizuke ez, eutxi, eta konfiantza izateko. Osea, esen inori kasurik eta zuzureakin aurrera, ez? Bai, ez da lanbide erraza, zure talentua ere zalantza egiten duzu batzutan, ez? Osa, joder, zerratik ez dagoaz, lanik, ez, edo lan, zerratik ez eta oskarra irabazi oraindik. Bueno, helduko da, helduko da. Zalantzari gabe. Hori, pentsako dugu ze soñeko eta dana. Zure galtuko dizut. Hombre, mesedes. Eta, Joana, badago zerbait zuk bereziki gustatuko litzaizuguna egitea aktore moduan, jo, gustatuko litzaidake, ez dakit, pelikula batez norbaitekin, edo badago lan zeo zer nahiko zenuken egin ametxen bat duzuna hor eta hau nahiko nukeenik egunen batean. Edo aktoreren bat, ze aktore gustatzen zaizu? Badago baten bat olan bereziki gustatzen zaizula? Tesaz, aparte badakigu tesa gustatzen zaizula, baina besten bat. Zakiz, bueno, gehiago abeslariak, baino... Abeslariak? Ze abeslari? Ariana Grande. Ariana Grande. Zuk imaginatzen duzu Ariana Grande irabazi arte norre egun bate guau? Nire gustatzen zait, yo quiero ser mafiosa nola da? Ah, bai, niri be, bai, Nati Peluso, abesti horrekin zartzen, naiz. Nati Pelusorekin. Asko gustatzen zait. Bai, Nati Peluso entzuten duzu? Bai, eta kanta hori berezik gustatzen zait. Letra. Voy a ser mafiosa. Hori da, zupadako zuatet aktore fetitxeren baten bat gustatzen zaizuna bereziki? Jo, igual gare batekoak, ez, Katherine Hepburn edo Ingrid Bergman edo ez emakumeetan. Gizonetan asko gustatzen zait Robert Downey Jr. Iruditzen zait oso ona dela. Eta, beste, bai, gola. Iron Man, ez? Bai. Iron Man da hori? Txibatu indiatelako espentzan irakutxetik. Bai. Baina, Iron Man ez dago bereziki talentoso. Bai, ona da. Oso ondo, eta esan dira, Nati Peluso. YouTube ikusten duzu zuek? Zu normalean sare sozialetan zu ibildiko zara? YouTubeen eta ibiliko? Bai, musika entzuten. Instagramen. Eta badago norbait holan ikusten duzuna berezik ikusten, ero ze motatako edukiak ikusten dituzu? Pues YouTubeen musika entzuten dut, zer bideoak ez duten. Ariana Grande nor gehiago entzuten duzu? Pues, ingelesez, Taylor Swift, The Weeknd. The Weeknd, Zuko YouTubeko kanal baten eskero, Tessa? Zeri buruz zengo zen duke? Venga, igual martxan aldo ipini. Bai, ez da? Claro, emakumen gaiak, seguru. Hombre, bai, hori behar da gainera. Engo berba. Bale, jazta. Trato bada. Emakumein gaiei buruzko lako kanal bat euskaraz egin behar du. Eta esango nuke gainera oso gazteak ez garen emakumeen gaietaz ere. Ez garen zu, ni... Oso gazteak, jona. Oso gazteak ez garen. Bai, badirudia matiteak aurrera etzara. Ez garela existitzen, ez da, bai. Egia da. Bueno, hori hartuko dugu, horrekin geratuko gara. Bukatu dugu, kafea. Ez da probatu beste guen. Apurba probatu eta guazen geure lekura, bale? Bale, oso ondo.